Eharra girua Euskal Herria irratiko inguruan, hementxe gaude berriz urte berria hasita, Euspalian Koskaren bigarren denboraldiko 6. saioan okerezpanago. Egunon Tuli, arratsaldeon edo dena delakoa. Arratsaldeon. Bueno, gaur ez dara teknikari bakarra, ez? Ez, 3 gara. 3 zarete gaur, bueno. Ikas ezatela pixka bat, ikas ezatela. Berriz ere esplotatuak. Hori da. 3tik zenbatek kobratzen dute hor? Nik eta ez pentsa. Bai. Hoize, urte berria hasi berri eta bi luxuzko gonbidatu ditugu irrintzi horreko tontorrean, bi historiko, hemen Euskal Herria irratian, Iruñako kaletako bi referente ere, ez? Edo ez? Iruñako espazio publikoko bi referente. Bai, espazio publikoko bi okupatzaile. Eta, bueno, gaurkoan hitz egingo du, ideiarik ez daukadan gai baten inguruan, brass banden inguruan, Iruñaren inguruan eta bien arteko harreman estu oiarren artean. Brass bandak zer diren, ez dakiz sobera ongi, baina bilatu dut pixka bat, New Orleansen nagusitu izan den musika jotzeko modu bat, haizezkoa eta kalean jotzen dena, eta 20. mendean bereziki, musika beltzaren inguruan eta jazarenekin batera uztartu jatzen dena eta aldarrikatpen gisa ere erabili izan dena inguru hortan. Bai? Hasieran ikusi dut ere erabiltzen dutela militarrek eta zerbait formalagoa zena, ez? Baina gero bilakatu da zeozer kaletarragoa. Gutxi gora bera? Bai, Bueno, ez dituzte aurkeztu, jode, egia da. Jon Celestino, ametsaz narez, kaixo. Barkatu bestalea da. Bai, eske me badugu arazotxo bat mikrofonarekin, oraintxe, bai? Listo. Arratsaldeon. Urte berri hon eta arratsaldeon. Hori da, ongi. Eharra giroa. Behin guzti hau, eman diazue okeia, beraz galdetuko dizuet, zuek zer nahiago duzuen, ezagutu duzue kalean jotzeko musika eta baitere holtza gainean jotzea zer den, beraz zer nahiago duzue, hola. Ostras, uste dut sobera dirudiena, baina bastante diferenteagoak direla. Nik ikasi dut askoz gehiago kalean eszenatokian baino, bizitzaren inguruan, bereziki. Eta gehiago interesatzen zait kalea. Gila da eszenatokiak ematen dizkizula kaleak ez dituen gauza batzuk, eta kaleak uste dut eszenatokiak dituenak, baina askoz gehiago ematen dizkizula. Dirua batik bat. Adibidez dirua, eta espazio publikoan geratzen diren gauza asko, eszenatokitik errezagoa da listua botatzea eta olakoak, baina ematizu beste estatus bat, onerako eta txarrerako. Dirua ematen dizu, baina ez ofizioa. Hori da mobietako bat niretzat. Ni dirua ematen dizuna, ari naiz holtza. Bale. Hori nahi dut. Eta ofizioa ematea zer erdakar edo zer esan nahi du? Hori, gure betiko tema, holtzak dirua ematen du artetik hurbilago dagoelako, eta kaleak ofizioa ematen dizu eskulanetik hurbilago dagoelako. Eta uste dut justo intersekzio hori dela kazarra, berriro honek dirudi subentzio eskara bat, intersekzio aztu, ez nahi dut, bai ez? Bai, guztiz. Justo toki horretan dagoela hor hitz egingo denaren mami nagusia. Estatusa literalmente da hori, ez? Estatusak ematizu artea eta kaleak ematizu... Eta zuen bizitza espektro horretako ze tokitan kokatzen duzu, Artearen kontra euneko 200ean. Ni behintzat, ezin dut hortik eskapatu. Ze gainera, esan nahi dut, justo artisautzaren movida horrekin beste gauza guztiak lotuko dira hor, azken finean ofizio bat da, edo ofizio bat izan nahi luke jendearen gandik hurbilago dagoelako, trukearen, ez dago niretzat, igual gehiagi flipatuko naiz, baina, kalean jotzean ez dago eskala sozialean igotzerik. Kalea delako, eta hori da ilusio gehien egiten du. Barkatu batean horrela
adegueio, baina badago lako movida bat. Esan dut, azken finan, zuk oholtza batean, underground izaten, normalean oholtzan jotzen dudan talde batekin, naiz eta oso argi euki, underground bokazio bat izatea, beti dago arriskua, azteko edo ez aztekoa. Kalean, nekez dago azteko arriskua. Errazten ditu gauza batzuk. Broken Brotherskin Bombo edo Pamplonesan egoteak, zuri ez dizulako igual estatus gehiagorik ematen, holtzan egotarekin konparatuz igual. Baina sozialki, soldatan noski baiet, baina sozialki, nik ez dakit nortzuk jotzen duten Pamplonesan. Bai, eta esan nahi dut, eta batez ere esan nahi dut, agian sentido horretan, baina batez ere esan nahi dut, negozio motan. Kalean jotzea, ezin du gehiago hazi. Nik jo dezaket 50.000-dako klub batean, edo jo dezaket 6 milioiendako Rock in Rio batean. Kalea da, 200 persona baino gehiago baldima daude, entzuteari utziko diote. Ez baldima da oinez ari direla, edo ez baldima da kondizio fisikoz, fisikoari askoz lotuago dago. Muga fisiko oso nabarmenak ditu. Sentido horretan esaten dut, ezin dela askoz gehiago hazi. Bai, muga hori abritzen hasia dira adibidez Iruinkokoan. Eta orduan hemendik baietz esan dezakezue, ez dela inoiz Iruinkokoa bek batean egongo. Hori... Zer dakizu? Zer kontatu dizute? Zer iritsi zaizu zure belan? Niri, asmatu dure itxe bertaz, zer baldin horren atzean, espero dut egia izatea. Bai, badela oso modu konstiente batean Iruinkokoan ere noraino azten ahal den horri buruzko preokupazioa toki txiki, geldik dagoen toki batean izan da, badago horri buruzko pentsamendu asko nik uste Iruinkokoan. Esango dugu gutxienez neurriak hartu direla, horutziko gehiagorik esango, baina horren inguruko hausnarketa egon da eta neurriak hartu dira. Normala den bezala imaginatzen dut, ni behin egon naiz bakarrik, eta hori gara ja gaiaz pixka bat aldentzen, baina ez da inbeste igual, ez da inbeste, azkenan hor badago, brass banda edo badago musika. Eta, formatua bera da ere, esan dut. Barkatu akaparatzeagatik, saiatuko naiz gauza asko esaten eta aldudan motxenean. Claro, brass banden hasierari buruz hitz egiten dugunean, niretzat oso guapoa da, eta horretaz ez nintzen berandur arte konturatu ni personalmente, seguramente gazteak asko lehenago konturatu dira. Ez dagoelako ere horrela esana, baina brass talde guztien movida, brass taldea da bastante planetarioa, eta gainera planeta guztian gertatzen da nahiko momentu bertsuan. Eta da, kolonialismoarekin iristen dira kobrezko instrumentuak, oso gauza modernoa direnak, hori da, Europatik heldu dira, 19. mendean, asmatzen dira, gaur egun ezagutzen ditugun kobre instrumentu guztiak, militarrak iritsi toki guztietara, eta batean, teknologia hori ez denean punta-puntako teknologia bat, salto egiten du talde motarrek eta instrumentu motarrek popularra izatera. Eta orduan, 19. mendearen ondarrean, garaziko libertimenduetan, Faustin eta hoiek hasten dira kobreak erabiltzen, txistua, txirula edo arrabita beharrean kobreak erabiltzen dituzte, Indian herri musika ematen da, baina kobreekin, estatu batuetan emantzipazioa, esklabuen emantzipazioa ematen da, eta orduan instrumentoiek erabiltzen dituzte, orduan berez gauza da, txaranga bat, eta fanfarre bat, eta Indiako brass band bat, eta New Orleansekoa, eta Venezuelakoa, eta Brasilgoa, mundu guztian dagoen justo movida bera da. Orduan, bai, klaro, Iruinkokoan brass banda izateak horrekin du harremana injustu. Bai, da, brass band batean adibidetako bat edo formatu aldetik, ez da? Claro, ze berez, brass bandak esan nahi duen bakarra da kobrezko taldea, kobre taldea. Osea, kobrea... Brass, orduan... Brass da... Kobrea, metala, bai, instrumento... Laton, ez dakit baina... Bai, metalezko instrumentuak... Ez dakit, Nafarroako iparraldean kobrea esaten da, eta uste dutela euskaraz dugun, ez? Bai. Itzulpen honena. Kobreak. Eta noiz hasi gineten hontan gutxinaka sartzen edo interesatzen, ez delako ere behintzat nire ibilbidetik
ez da izan ezer oso hurbil izan dudana, ba, punkarekin konparatuz edo dena delakoekin konparatuz. Ni pertsonalki hasi nintzen herriko txarangan jotzen, Zarkastelun bertan, eta oroitzen naiz, pixka bat, oso beti egon naiz hezkuntza horrela arreglatuan oso sartua eta musika klasikoa ikasi dut bastante lur arte, 18 urte beti genituen arte, uste dut, más o menos, oso txarra naiz adinarekin, baina más o menos, eta orduan oroitzen dut oso argiki, ni nator jai edo kaleko musika hortatik, bai ama dudalako, gaita jotzen zutelako familian eta hola, eta gero txarangetan, eta oroitzen naiz oso ongi, nola ez nuen oso, ikusten dituen bi mundu bezala, ez? Bai alde batetik ikasketa arreglatu hori, kontxerra, bla, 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 eta beste alde batetik kalea, baina gero, aldi berean kalean, nik jotzen nuen txaranga batean, baina baita ere militatzen nuen mugimendu feministan, Errotxapeko gaztetxean, eta holako tokietan, ez? Eta ikusten nuen, bat zela, oso urruna, ez, zela kontserbatorioa, txaranga zen gertuagoa, baina ez nuen ikusten marko hori bat ere argi, ez, nola, bereziki, evidentemente, herriberako txaranga batekoa nintzelako, eta justo hor momentu horretan ari ziren zarretatik gaztei ematen, aldaketa hori ematen, ez, hori ere oso interesgarria da, nola mantzen aldaketa hori, baina baita ere, nahiz eta kaleko musika izan, edo jai giroetan eman, eta egon, sentitzen nuen, gaztetxe marko batetik oso urrun. Baina oso, bereziki, de hecho, incluso odio directo txarangakideon partetik, ez? Eta batean Iruñan, hasi ziren mugitzen, Celestino eta Iruñan olaren atzean zegoen jende guzti hori, eta beti gertuatzen nintzen entzutera, ikustera eta pixka bat hortik. Eta batean ez naiz oso ongi oroitzen nola, uste dut, nola esatea hor, bastante gracioso, barkatu, txiste interno. Hori, hasi nintzen, como... Bai, aktak bidaltzen zizkidaten korreoz eta irakurtzen dituen, ez nuen denborarik militantzia eredu, institutuan zeuden militantzia ereduetan nengolako oso sartua, eta orduan ez nuen denborarik, kulturarloko zerbaitetan militatzeko, gaztetxeaz aparte, eta orduan ezin nintzen biletara joan, baina bai eskatu niela korreoz bidaltzeko aktak, eta ezak eta zer egin barzuten, zer ez, behar baldin mazen toki bat, beti esaten nuen etorri ezarete gaztetxea, ezak olakoak, eta batean momentu batean deitu ziaten esan ziaten, baina oso guai, etortzea beti entzutera, baina jotzen duzu tromboia ez, eta nik zenien, bai, eta orduan Kimbomboko, justo Kimbomboren sorrera horretan, hasi nintzen musika hau jotzen, esan, entzuna nuen, broken jarraitzen nolako oso gaztetatik, baina bakarrik hola hasi nintzen. Que txapa, Literal. Claro, orduan sentitu izan dituzu, naiz eta aizezko musikan murgildu egon, nabaritu dituzu urrunegi bai txarangak bai eta kontzerra ere. Bai. Eta brass bandak ezagutu zenituen pertsonalki bertako kideak ezagutu gabe, eta gaztetxarekin edo herri mugimendurekin harreman estua zeukatelako, edo lehenik eta behin haiek ezagutzen zenitulako? Ezagutu nuen, hori Iruñan olak antolatzen zituen bai jai, bai itzaldi, topaketa eta olakoetan, hasi nintzen joaten, barkatu, aztu zai gauzat. Eta, hasi nintzen, haiek ezagutzen ze sortu zuten emakume eta disidenteon juntera bat, non hasi ginen musika pintxatzen. Oso gaztetan nik nituen 5 urte uste dut. Eta nintzen gazteena, beste behin ere, eta hasi ginen kolektibo bat sortzen zela Selectoras de Guerrilla, eta hor ezagutu nituen Iruñan olan zeuden batzuk, beste jende askoz gehiago ere, Lamilako, Rosadiako gazteekin lan egiten zituzten ezitzaile batzuk, horregon zen olako mugimendu bat Iruñan olaren, bai Iruñan olan eta bai inguruan ez, non sortzen, hasi ziren gauza asko pentsatzen eta esaten zituzten eta ditzen ziguten pila bat pintxatzeko eta horren ondorioz, batean izan zen, ametxek gustoko du musika, ez, pintxatzen du eta batean konturatu zirenean jotzen nuela tromboia, más o menos momentu horretan, non konturatu nintzen eta konzita izan nintzen kontxerran ez nuela egon nahi, baina egon behar nuela
eta txarangak batean zirela lana, baina nahi nuela kulturarloan murgildu militantziaz askoz gertuago, eta batean heldu zen Iruña nola, eta batean brass bandak eta zuzenki lortu zuten, ez, osea, nik sentitu nuen, como behar hori, batean asetua zegoela, edo hori zela nahi nuen markoa. Eta zure bizitzan orduan elkartu ziren 3 gauzak aldi berean, edo... Más o menos bai. Eta ja beste biak abandonatu eta horrekin... Bueno, txarangarekin ez dakit jarritzen duzun edo... Oso gutxi, bakarrik San Ferminetan bi egunez edo. Baina beste guztiari ez esan diotiaganik. Vale, aukeratu duzu bidea orduan. Bai, egia esan bai. Eta Jon, guzti hau zuk beste ikuspuntu batetik bizi izan duzu, ez? Bai, beste hainbat ikuspuntutatik gainera, eta asko zaharragoa nahi, orduan, pentsa. A ber, nola egin nezake... pixkat motzean. Batetik botako dut, pixkat ni nola edo iritsi naizen musika horretara, hori da lehenbiziko zatia. Eta gainera zati asko inventatuko ditu dala uste dut, ze inoiz ez ditut horrela pentsatu. Bai, hain zuzen ere. Horrela da gazteak. 20. mendearen ondarrean. Ni batez ere musika berera heldu naiz, etxetik heldu zaidalako. Nolabait, gurasoek entzun izan dute musika beltza eta aitak jotzen zuen nire maisua izan zen tipo batekin, saio oso bat emango luke bera hiriburuz egitea, Renato Baleruz, hau da Austriatik heldu zen hartzai protestante bezala, 70. hamarkadan, ez da broma. Joder, hartzai protestante baino nondik? Austriatik. Vale. Bai, Austriatik etorri zen, fast forward, eta orduan, ni... Ematen du, más o menos, furgoneta, joan eta buelta M8.000 bidai, más o menos. Hori. Aurrera. Oso divertigarri pila bat, baina, pues ni 14 urteekin edorla hasi nintzen boloak egiten, gure aitarekin eta bere lagun batzuekin, jazz tradizionala jotzen. Normalean, Dixieland esaten zaion horri. Hori non? Hori, pues, gu hemen bizi ginen, gu Iruñan bizi ginen ja, baina, zen niberez, Donostian sortua izaten naiz, baina, orduan beste guztiak Renato horeretan bizi zen, Galtzara Bordan, beste batzuk Pasaiko jendea ziren, beste emakume bat Bilbokoa, bateri jolea, Carmen, bueno, nere osaba, ez dakit, bueno, jende pila bat hori inguruan, Renatoren inguruan bizi zena. Orduan nik hortik, pues, ez dakit, musika hori jaso izan dut. Eta hortik heldu zen Mama Luisa Brass Band zen Renatoren beste ikasle talde batekin, eta hauek bai, pues, Charlie, Alfon, Areta, horiek Durangokoak ziren gehienak, eta horiek bai bazuten New Orleanseko nolabait Brass Band garaikideen entzutea. Disko pila bat bazituzten, kontrolatzen zuten gehiago kultura hori bera, kultura garaikide hori. Zen dut, azkenean movida New Orleansen 19. mendea bukaeratik egonda, baina aukidu bere desarrollo propioa bastante interesgarria dena eta gurutzatzen dena gure mobidarekin toki batean baino gehiagotan. Aldudan motzena esateko, oso gauza kuriosoa dena niretzat da, lortu dela tradizio bat, 100 urte baino gehiago badituen tradizio bat, behin baina gehiagotan tradizio horren adarretatik sortu da beste musika batzuk, esan dezagun, jazza nolabait sortzen da pixka tradizio horrekin igurtzian, neurri batean, funk musika ere musika horrekin igurtzian sortzen da, incluso bounce musika. Jazza brass bandetatik dator? Ez exactamente, baina igurtzian. Labur. Bai, hori, bata bestearekin igurtzian. Ez dator exactamente bat bestearen gandik, baina bien arteko igurtzi batetik. Hori da. Osea, hori da, batak bestearen gandik edaten du, eta jatorri eta norabide antzekoak dituzte momentu batzuetan. Orduan jaio ziren gutxi gora bera aldi berean edo... Bai. Bale, uste nuen jazza aurretiko zela, bale. Ez. Bale. Osea, baziren, claro, movida da, New Orleansen baziren brass bandak, tradizio militarretatik eta horrela irakurtzen, osea, musika irakurritik hori, bai. Zetozenak, eta jazaren mobidaz gertatzen hasi zenean, talde horiek bazeuden, orduan jotzeko modu batek bestea bustitzen du, nolabait. Osea, badira bi tradizio paralelo toki berean, eta orduan gurutzatzen dira, hori da pixka pedrada. Baina hori brass banden mobidan... Eta muina berdina. Bai, hori da. Eta egiteko moduak, repertorioa, gauza asko...
Incluso musikariak ere bai, osea ez, Musikari asko, hori da. gaur egun bezala ia, Bai, total. aldi beran egituzula Hori da. Eta hori Brassbandetan New Orleansen gertatu da hamarkada denbora guztian. Hori da gauza kuriosoena. Baina Brassbanaren kulturak hor eutxi dio kaleko movida bat, eta movida ritual bat, eta movida komunitario bat izateari. Zen, zuk zenbat Brassband ezagutzen dituzu, ez direnak Iruñakoak. New Orleanseko gaur egungo Brassbanak, seguramente bat ere ez. Kanta bat edo bi entzun izan dituzu seguramente, jartzen bali maizu gaur egungo taldeak, esan dut ez. Louis Armstrong denok dakigu eta... Hori da ezagutzen duen bakarra. Hori da. Baina Brassbanak bere horretan ez dira ezagutzen, handik kanpo. Ze oso lotuak dira bertako movida horri. Hori da niretzat ezakite, hain justu ikasteko duguna. Bueno, pues total. Hau, movida horretan, osea, musika horiek ikasi edo musika horiek jotzen ibili nintzen, eta zer gertatzen zait? Pues, batean, hor zegoen jende asko, gure gurasoak eta beste lagun asko, ez ziren jazz musikariak, baizik eta momentu horretan, osea, ez ziren jazz musikariak, a ver, nola azaldu beharko nuke hau? Nik uste dut ez duzula azaldu behar igual. Ados, vale. Ezagutzen duzu historia. Bai. Eso ya. Ni baino beto, galetu berari. Vale, ez ziren jazz musikariak, baina ordea, beraintzat oso naturala zen, ez dakit, hau, literal, horrela, nik 17 urte nituelarik, txantrean disidenteak betiko fanzinea egiten zuen jendeak, prestatzen zuen herri bazkari bat, ez dakit, Pasaiako badian hil ziren bi militanten omenez, eta batean deitzen ziguten guri, eta joaten ginen jotzera, pues, gure aita, Renato zituela 60 urte, nahiko modu disonante batean, bakarrik zen harreman personalengatik, baina jende horiek guztiarentzat oso normala zen, pues ez dakit, San Ferminetan etortzea eta gaztetxean jotzea. Beraintzat bai, zakit, movida, bueno, zen kalean jotzea, eta, pues, vale, hauek deitu digute jotzeko, pues, guazen jotzera. Orduan hor, bi movida horiek, pixkat, lotu zaizkidala, esan nuke, aldudan motzean, baina... Hortik aurrera, uste dut, metxek esan duena, ez dakit. Hortik aurrera, batez ere Brokenek euki dituen faseak, zaila da, niretzat ere barruan nagoelako esplikatzea, baina... Badago zati bat Brokenen historian, niretzat, badela jazz musikaria garen, jazz ikasten ari garelako konservatorioan denok elkarrekin, ez dakit zer, eta gero dago ere, pixkat, amets izaten ari zen hori. Badago indar bat, Iruña nolatik heltzen dena zati batean, eta da pensatzea, bale, hau bada, osea, Brassbanaren rolloaren zati handi bat bada musika, eta bada musika nola txertatzen den, eta nola desarrollatzen den, baina zati importanteena ez da, zati importanteenak ez dauka musikarekin ere zerikusirik, baizik eta egiteko moduarekin eta musika zertarako erabiltzen dugun. Hori da pixkat movida. Bai, horren inguruan galdetu nahi nizuen orain, aipatu izan duzuelako kalea, gero zen instrumentu motak, bata bestea, eta galdetu nahi nizuen gaur egun musika estilo guztiek edo gehienek behintzat badutela haien erroa, badute haien historia, haien herentzia eta haien tradizioa, bai soziologikoki, bai aldarrikapenei dagokionez, baina horietako asko ja desitxuratu dira eta bukatu dute estilo bat izaten besterik gabe, globalizazioaren kontuarengatik, denok daukagulako edozein musika entzuteko aitasunarengatik. Eta ezakit, gaur egungo horretan zer puntutan kokatzen diren brassbandak, oraindik eguneko egunak baduen jaso izan duen erentzia historiko hori, aldarrikapenei dagokionez, kaleari dagokionez, eta guzti hori, edo baitere desitxuratu duen neurri batean. Nik bakarrik esaldi bat esango dut orengoz, eta gero askoz gehiago, baina niretzat Brassbanden movida guapoa da, nolabait baduela autokontrolerako zera bat, eta da herri musika dela. Herri musika... Bai ez, herri musika. Ez musika popular, ez pop musika baizik eta musika popularra. Beharra girua. Baina gaur egun ezagutzen ditugu zenbat adibide musika popularra hasi dena popularretik aldentzen, edo behintzat mainstreamak edo
hasi den hori zurgatzen. Horregatik, osea, musika popular esaten dut, kasi musika folklorikoaren... Nik uste dut hitza dela tradiziotik begiratzen eta irakurtzen dugula, eta orduan hori dela como neurgailua. Egia da ere oso, ez dela bat ere, arrazionala, zer da tradizioa gaur egunez, oso zaila da horretan ere, bai herri musikan, bai musika popularren inguruko definizio hola nahiko kontundente bat ematea, baina nik uste dut hortik edaten duela, eta horrekin nik esan nahi dudana momentu honetan da, tradizio hitzetik esan nahi dudana da, dagoela mugimenduan eta denbora osoan gaudela edo saiatzen garela irakurtzen zein den beharra edo zein den esan beharrekoa edo zein den, eta uste dut oso aldenduta dagoela molde beraiengatik baita ere, oso aldenduta dagoela musikaren industriatik. Orduan uste dut bastante resistentziarik eta bat dela gaur egun brass band bat izatea. Genero bezala oso zaila da salerosten. Niretzat hori da autokontrolerako herramienta bezala. Orduan, esango zenukete kobrezko edo ez dakizen material jagaldu naiz, materialezko instrumentu horiek esenatokai batean egongo balira edo brass banda izateri utziko liokela? Edo galtzen dituelako elementu horiek edo? Neurri oso handi batean. Nik gehiago esango nuke, eta hau asko gertatu da New Orleansen grabatzeko moduarekin, eta da, grabatzen den momentuan ja galdu izan duela. Hori da movida. Integristak, gara orduan? Bueno, onerako eta txarrerako. Badakizu klasikoa da, Mauricio Elizalde grabatu izan zituelarik, grabatu zituen pieza gehienak, abiadura aldetik oso raro daude. Oso raro daude, mutilantzak dantzariri gabe ematea, Ez du zentzurik. Ez du zentzurik, orduan berak etzekin ze abiadatan. Abiadura ematen zion dantzariak, neurri handi batean. Orduan brassbandari abiadura eta bere musika osoa ematen dio kalean bertan eta jende zingurotua izateak. Orduan, ja esenatokian beste gauza bat da representazio bat. Bai, eta horri lotuta ere, lehen esan duen kontu hori ez, grabazioena guk ere gaur egun grabatzen gaude eta grabatzen ditugu gauzak, baina inoiz ez da logika batean non, bat, atera behar duzu singela, atera behar duzu diska ze aterako zara biran, inoiz ez dugu horrelako ezer pentsatu, ez? Usartuko nintzateke esatera. Bai, ezakite, horren bat garena gertatu zenean, urteak dira oso asumitu zela Brookenen, ez zela inoiz hit bat izango, eta begira bai, eta begira, gure inguruko hainbat jenderekin alderatuta irrisorioa da zenbakitan gure hit hori, baina guretzat da hori, limitea baina asko zaratago dago. Momentu baten gertatu zelako... grabazioa gehiago da usteko aztarna bat egiten ari garen edo gertatu zen Iruñan, eta ez hainbeste talde modura edo incluso, como produktu modura funtzionatzeko zerbait. Gehiago... Ez dauka rekorrido hori. Ez. Gainera, askotan nik nire bururea kastigatzeko beharra dudan esan dut. Frakasatu bat naiz, ez naizelako gai nire mobidak saltzeko. Baina, kontua da, munduko brass band onenak ere ez dira frakasatu batzuk eta ez dira gai. Hori esan nahi nizuen ere, orduan ere kontrasankorra da baita ere, orduan brass band batetik zure bizia irabaztea oso termino okerra da, dirua irabaztea? Etekinak lortzea. Zaila da dirua egitea eta etekinak lortzea, baina posible da ofizio bat eukitzea. Ofizio bat sentido batean, itxasuko gazte kabalkada egiten dutenean, jauziak emateaz gain nahi dute gero afaldu baino lehenagokorako musika bat gaueko pintxada baino lehen. Eta batean, ez da artea. Orduan, bate baino gehiago esango du. Bai, literalmente txaranga bat. Bai, literalmente txaranga bat. Baina, zen dut, bada ofizio bat. Zurginaren antzera edo... Hain justu. Eskultorearen antzera. Neretzat, bai, eskultoreak edo zurginak egin nahi du alduen mairik onena. Eta mairik ederrena, seguramente. Eskor saltze gara ja, ez da bai batzuetan, esan nahi dut, artea edo zer den ere... Claro. Bueno,
Sentitzen dut. Lasai. Markatu dulit, sentitzen dute. Ez adeus pasten. Ai. Gaur egungo, Euskal Herrian eta ausartuko nitzateke munduko toki guztia sartzen dira honetan, tradizio edo kaleko musika tradizio handia izan duen herri bat izan da, brass banden antzera New Orleansen. Zer aportatzen dio edo zer gehitu dezakete brass bandek Euskal Herrira edo Euskal Herriko hiri batera? Sakonegia. Kontzertua doainik, supongo. Kontzertua doainik, asteko hortik, ez? Joder, ze galdera, ezakit. Ba, aipatzen dut, zuena baitere, aigara behin eta berriz esaten, baino baduelako konotazio politiko oso zehatzak, eta gaur egun Euskal Herriak bizi dituen hainbat erronken artean, brass bandek nik uste dut historikoki izan duten bat baino gehiago daude, arrazakeria eta dena delako guzti hori. Igo. Paradigma aldaketa batean gaude. Azken ordukoa. Brass bandek ze puntutaino erabaki dezakete aldaketa hau? Ba... Nik egin badut gesto algero. Ja, zuke erantzun zuka, behametx. Osain nago oson bajonatua, egia esan. Osea, nik esan dut, pentsatzen dut. Ez que, irutu zaitu oso galdera zaila. Orduan ez da insakon asuntoa, osea, musika doainik eta fuera. A ber, ez, osea, izan aldira abizen askoz gehiago, baina... Osea, orain arte, barkatu, ezakit hitz egiten musika entzuten. Lasai, kenduko dute. Eta musika entzun gabe ere gutxiago. Orain gutxiago, total. Nik uste orain arte komentatu ditugun gauza asko, ez? Komunitatearen oso ondoan dago, kaleak presentzia handia du eta horrek dituen funtzio eta zeregin eta zakit, balore guzti hoien auspotzea ere da. Dantzarekin ere garrantzi pila bat du edo performancearekin ere esango nuke baita ere eta hori gero eta gutxiago gertatzen ari da uste dut. Ez dakit. Nik, vale. Eske galerak bidali dituzunez, hau bainokan erantzun bat pentsatu eta zen. Osea, enbajonatuan nago esatun hori pixkat erdi txantxetan, esan duze, honi buruz ere hainbatetan hitz egin dugu, bai gure artean, bai publikoki, orduan guapoa geratzen diren esaldiak ditut, klaro. Baina hori izan beharren esango dut beste gauza bat. Eta da. Noiztik zara marketingaren... Ja, hori, eske baina dut lortzen, esan behar ditut beti esaldi beratxuak, eta azkenean norbaitek esku momentu batean. Nik nituen orain dela urte batzuk, I had a dream. Banituen bi helburu. Bat zen, edo, gutxienekoa zen nire gurasoek eta pixkat beranduago nire emazteak soldatapetko lanik ez egin behar izatea, orduan, eta sale mal, hori ez nuen lortu. Orduan, orain nire urrengo helburu horla motzera personala da, nire seme alabek ere soldatapeko lanik ez egin behar izatea, baina ez da, ez lortuko. Total daude horrekin emozionaos, Total daudela konklusión, osea, como ondorioa da, jotzea haiek ere doainik. Hori da. Nire helburua zen hori lortzea. Ez dut lortu, ez nire aurreko belaunaldiarekin, ez nirerekin, ez urrengoarekin seguramente. Eta bestea zen, kriston iraultza eta Euskal Herriko musika goitik bera zartatzea, eta hori gutxiago lortu dut. Orduan, bi horien artean, pues, badaude niretzat gauza guapo batzuk. Justo musikari buruz hitz egiteko, eta bada, bueno,
txarangen jotzeko modua pixka bat eraldatzea lortuko bagenu, behintzat txaranga batzuk esatea, movida batzuk pixka bat modu diferentean egin daitezke, horrek egingo zian grazia. A ber. Hori pixka bat batzuetan. Hori pixka bat batzuetan, hori diot, bai. Osa, nirean planteatu zen behin, San Ferminetako zezen plazara, beti igotzea, bete con un pasacalles, New Orleanseko, Brokenek jotzen duen kantu batekin. Ezen egin, esan nahi dut, baina, bueno, bota zen, eta ezin zen izan. Adibidez, musikarien mailan, bai pensatzen dut gauza batzuk, edo atentzioa ematea, osea, behintzat kobre musikarien artean atentzioa ematen zitzaion gauza batzuei, uste dut baiez. Gero badago, oso nitxo, ere, esaten ari gana. Eta badago kobrezko mugimenduan sartu daudenen artean, mesfidantzak ez, baino iritzi tensoak. Bueno, brass band eta orkesten artean edo... Hainbeste ez, baina adibidez bai egonda, bai Brokenen... Edo gauzak egiteko moduan, esan dut. Osa, Brokenen... Ereduen artean. Eta Brokenen baitan egonda depurazio politikoa altura de politburo 1982. Claro. Badago jendea Siberian. Brokenen jo izan duena eta jotzen ez duena kontu politiko estriktoengatik. Eta zuke hemen jarraitze duzu, beraz... Deitu jazue Josif. Claro. Osea, eta hori, esan nahi dut, orain dela urte batzuk diskutitzen ez ziren gaiak mai gainean jarri direlako, nun jotzen da, norentzat, eta oso nahiko modu zurrunean. Eta gainera badago jendea, hala ere musika hori jortzen jarraitu duena, baina beste ikuspuntu batetik. Eta nik uste hori guapo dagoela, horrela behar duzan. Bai. Hori bai, eta gero, bai pensatzen dut, baina hori ere ezakit, oso nitxo da, ezakit gertatuko den hemendik denbora batera. Esan dut, zaharren ikuspuntutik. Barkatu baino, loratzeak ere egon dira, esan nahi dut. Bai. Beste kontserbatorio inguru batzuetan, adibidez Donostin, ez, eta holakotan, Lekeitu duran galdea, Donostiko kontserbatorioko dira horiek ere, musikariak ere, egon dira urte batzu, egia da, oso aktiboki Brokenen rekorrido hainbesterekin ez, baina, bai kontserbatorioko urte horietan, jendeak egin izan ditu, kobreak jotzen duten jendeak, egin izan ditu brass bandak, esan ez, bale, gu hemen gaude aste tartez ez gara hemengoak, baina Donostin bizi gara, eta Coltrane ikasteaz aparte, zegin dezakegu jotzeko dokan. Pues brass band bat sortu. Edo jotzeko, ez dakize jaietako txosna irekieran. Eta jo izan dute brass band, sortu dituzten brass band batzuekin. Eta seguramente, hau diot niretzat ere ikusteko ez da erraz, baina publikoaren ikuspuntutik, edo egoteko moduaren ikuspuntutik, edo hainbat gauzen ikuspuntutik, jende bat zuei behintzat nik uste bai... Alaitze duzu kalea. Bai, eta esan dut, eta jende batek bai ikutu duela gauza batzu, igual hau beste modu baten egin daiteke, edo beste hau ez da, baditu agian egiteko modu batzuk, ohiko txaranga batek egingo zituenak, edo galdetzen ez zaiona txaranga bati hau horrela egin daitekeen, edo ez, badaude nik uste horrelako gauza batzuk, eta guapo dago. Eta bai, hau ere bada oso nitxo, baina, eta honetan, ez ezagun gal, movida hau, eta da, bai Brokenen baitan ere egon da nahiko ezagutzaren transmisio oso zuzen bat. Claro, nola informazio hau ere ez den oso begibistakoa, bai egon da, ezakit, Alfon eta Charlieren belaunalditik nire gandik, Juanpe, Mario belaunaldi horretara, gero zure gana, edo jende gazteago batzuen gana, badago horrelako kate begi bat, pixkat ezagutzen ari, edo neurri handi batean gainera guapo dago, ez da liburuetan irakurri dudalako edo unibertsitatean ikasi dudalako, baizik eta kalean elkartrukatu dugun informazio eta egiteko modu batzuk, hor daude eta ari gara batzu bestei pasatzen, ez? Eta ari gara eraikitzen ere gure lenguaje bat, seguramente. Bai. Hain zabala da gaia, uste duela ari zaretela zure artean gehiago ulertzen. Igual. Galdetu. Ez, gutxi gora bera nik uste dut argi geltu zaidala, eta gero baitene gehituko nuke aldarrikapenak kalera eramateko beste formula alaiago bat izan daitekela, eta kaleak hartzeko beste modu alaiago bat,
ezin dena agian aldarrikapen guztietan edo modu guztietan txertatu, argi dago, alaitasuna ez delako beti transmititu behar den gauza izan behar, baina behar denetan bai, eta jode hori nik uste dut ospatzekoa dela ere, jode, Bai. alaitasunera ematen duzuela kaleetara. Oso kurioso, ez dut inoiz pentsatu horrela, baina orain ari nintzela pentsatzen ze manifetan adibidez jo dugun, gehienak dira ekologismoaren inguru hori eta arratzakeria salatzeko manifak. Sin más, kuriosa. Batean pentsatu dut, hostia, que dos nichos eta bi horiek. Ja, bai, Hombre, lagun antidesarrollista, deitu gaitzazu zure urrengo. Ja, egia da, baina oso guapo, bai. Ja, egia da, zu guapo. Bai, baina nik horrela ere irakurtzen zaituzte Ja. kanpotik, Ja, baina horregatik ekologistak eta antirrazistak eta... Ja. Curioso. Antidesarrollismo. Broken Brothers. Eta alaiak ere, batez ere alaiak bezala. Ze guai. Beti ikusten dituz ez jode, bai, konten, jotzen, gustora, gozatzen. Bai, urduri baino, ni behin adibidez super urduri jartzen naiz jotzerakoan, jode, ba, zuenean aurizu beste giro bat, ez da urduritasunik, baizik eta beste gauza batzuk, eta, super guai. Ja. Eta nola girotzen duzuen asuntare, oso ongi dago. Bai. Zu guapo. Ez dut saioan zehar esan, baino Amets Zukinbomboko parte zara, John Broken Brothers, nola funtzionatzen dute brass bandek, talde bezala identifikatzen zarete, kolektibo bezala... Ostia, claro, hau da, eske egiten aldugun ekarpena da justo, hau. Barkatu, bai. Taldekide finkoa bai dituzue, elkartrukatze dituzue, edo zein da zuen formatua, zuen... movida irakurtzeko modua? Niretzat, bueltatzen naiz berriz ere hasieran esan dudanari, eta da asambleatik ezagutu dudan musika talde molderik gertuena. Ja. Esango nuke. Bai, egon dira garaiak deitu diogunak kolektibo, igual ezain beste Broken, ni ere Broken Brothersen brass bandaren parte naiz, eta hortik atera diren edo beste egitura batzuei, naiz eta ez izan brass bandak, baina bastante antzeko izan, edo jende berdina izan, bai deitu izan diogula gure buruari kolektibo, Brokenen beran ere, eta Kimonbon ere bai, zuk esan duzuna, askotan, existitzen da jende bat horren inguruan jotzen duguna, batzutan Brokenen izenean goaz Kimoboko jendea, batzutan aldrebes, batzutan ez diogu gure izena jartzen, kontua da joatea eta jotzea, egia esan. Gero depende nora goazen eta nola saiatzen gara izaten formalagoak edo informalagoak, baina muinean hori dago, jo behar dugu zakin non, bi tromboi gaude, eta bi trompeta, bale, joango gara beste tromboi bat, bale, deitu Kimonboko bat, edo deitu, horrondoan herri horretan bizien beste bat, eta guai dagoena dago hori ez, gertatzen denarekin ze ekarpen egiten duen talde sortu momentu horretan, edo egun horretarako sortu den talde horrek. Eta hori agian, bada ekarpen nagusiarena hau dela, hau bada txarangetan berezkoa den movida bat. Guztiz, bai. Kontua da, ze normala da, errepertoria nahiko jakina da, edo idatzia da, ezaguna edo jakina da. Bai, lortu dugula movida bat, niri aztu egiten zait, horrela etzen orain dela... Aurten Brokenek egiten ditu 20 urte. Por cierto, 2006. Hostia. 2026 gaudez? Pues, vale. Orain dela 20 urte ez zegoen movida hau. Eta zen. Eta barkatu egongo da, nola baiteko super ekitaldi bat Miribilan edo lako zerbait. Anaitasunan, bai. Anaitasunan. Erreserbatu dugu ya. Alaitasuna, anaitasuna ez, alaitasuna. Vale. Orain dela 20 urte ez zegoena zen, aukera esateko, eta orain irriak egingo ditu hola Kimonboko beste jende batzuek hau ikusten baldin badute irri egin dezaten ditaz. Orain dela 20 urte ez zegoen aukera esateko, ostiralean manifestazio bat dago, edo ostiralean deitu digute ezkontza baterako, edo ostiralean ez dakitzer. Zergatik ez zegoen aukera? Hilda ez dakit nor. Hilda ez dakit nor. Ostiralean dago hileta, ez? Ostiralean hileta. Ostiralean hilko da ez dakit. Alaitasuna visionarios hilketak.
Vale, ados. Vale, behar dut brass band bat. Ostiralerako brass band bat behar dut. Eta behar dudana da brass band bat, ez kimbombo joatzea, ez broken joatea, ez Iruña Espainia, ez dakit nor, ez beste brass bandetako, ez beste antolakunde, baizik eta magma bat, nun. Vale, eta orduan zer behar dut ostiralean? Pues behar dut tuba bat, bat bi hiru trombon, bat bi hiru trompeta, saxo tenore bat bi hiru perkusio zaile. Formatua, barkatu. Eta movida da. Badago repertorio komun bat, kanta horietako asko badirenak, New Orleanseko... Hain komuna da, repertorio hori? Bai, kontua da, baina eraikia da ere. Ez da komuna Europako edozein berreumilako, bai. Claro. Orduan, badago zera bat, nun, vale, badakit deitzen alditu dela 8 musikari. Talde hori, agian ez da... Talde horrek ez du formatu horrekin behin ere jo, baina badago repertorio komun bat eta lenguaje komun bat, gauzak nola egin behar diren. Eta hori bai eraiki izan dugun gauza bat dena. Izan ere, Brokenek seguramente aurten ez dakit zenbat bolo egin dituen 2025an adibidez. Baina agian boloietako bakar batean ere ez da talde bera izan. Badakizu? Eta ez da gauza bera jo, seguramente ez da ere. Hori da. Osa, batzuk bai, baina ez dena ni pa Dios. Oso raro da. Orduan, hori adibidez bai da movida guapo bat. Nik uste, hori lortu izana, ez? Utzele zu flipatzen. Ez que badakit... Imaginatu esaten dela ez historian ez duzula inoiz hau esango, orduan probestuko dut programa hau espreski brass banen inguruan itzaiten garela, máxima audiencia, sin ninguna duda. Eta honen papetan, ametxen galdera izango da, zergatik dago gaino emakume gutxi brass banetan, tío. Oia, tío, egia da, ametxen. Biztan ziteken, baina ez dut hori esango. Bueno, ya esan duzu. Hori, ari garela... Igandian egon zen Ana Luazel. Ez que zitu eutzi nahi. Bai? Bai. Ze guai. Baina Kimomorekin hasi da edo zergatik? Ez, pues etorri zelako, eta kinor lagunen bat, bai. Etorri zen ikustera eta bai. Bueno, total, bai. Ke guai, poste naiz. Bueno, gara, kontatuko zuta bezke duela asko zugula elkarrik usten. Hori, ari ginen hitz egiten, ze neurritaraino den repertorio komuna, ezakizer, Celestinok esan duen guztiarekin ados nago, eta orain da flipatzeko momentua, badakidan ez, Celestinok ez duela inoiz hau mikro batean kontatuko dut gaur. Eta da, lortu dugula, New Orleans egiten diren Second Lineetan, zehari da anuntzio bat? Bai. Vale. New Orleanseko Second Lineetan dela hemengo kale jira, denok ulertzeko, jotzen dira ere oso estandarrak, ez? Repertorio komun batzuk, bastante... normalean demorazan errepikatzen direnak, ez? Edo gauza batzuk aldatzen dituzte, baina ja brass band batzuk dituzte como lau, imagina, hit beti jotze dituzten horiek, ez? Eta Second Lineak daukate gauza oso bat globalizazioarena, eta da, egin dituztela zuzeneko pila bat. Orduan, dago jendea kalean dantzan, eta batean norbaitek igotzen du mugikor bat, eta zu egon altzara zure errotxapeako sofatik ikusten momentu horretan zari den jotzen, New Orleanseko hileta batean, edo berdin zait, edo inauteritan, edo dena delakoa, ez? Eta duela urte bat, edo pixka gehiago, ez? Urte terdi. Bi, igual, kasi, bai. Igual bi, de hecho, oraintxe bertan sonatzen ari den abesti hau. Bai. Boom. Profesional, zu zinen edo triski izan zen lehenengoa? Nik uste triski ikusitu dela lehenbiziko. Vale, Ekimonboko tuba jotzaile, trompista ere izan zena, ikusten zegoen eta batean, pues imaginatu, gertatu zaion buruan, zuzeneko hori ikusten ari zela eta sonatu zuen abesti honek. Abesti hau da, Brokenen katebegiako diskoaren kantu bat. Non barkatu? New Orleanseko Second Line batean. Really? Gainera, gure brassman gogokoena, Big Six. Aparte, hori. Gure kanta bat diotzen, gure original bat. Eta gerora, zuzeneko gehiagotan ere harrapatu dugu jotzen dutela kantu hau. Tximaz. Badutelako, klaro, gainera usartzen da, zati flipatua, guretzat da lokura bat, baina ere demostratzen du ekosistemaren ideia hori. Beraientzat, ez dago autoretzarik, hau da berriro
berriro debate bera. Ez dago autoretzarik, zeren lenguaje hori ari da desarrollatzen kolektiboki, irian sekon lainetan jotzen duen brass band guztien artean. Eta orduan, hango movida da, horrek ere badu nolabait txarangaren ideiarekin edo incluso diaren ideiarekin badu zera bat. Eta da, txun, kanta bat ona baldima da, ekartzen dut nire repertoriora, ikasi behar dut. Ze hauen, ezakit, zortziren joteiten azkeneko diskoan, atera dute ezakizer, eta okarrif super guapo bat. Orduan, beste brassbanak obligatuak dira nolabait hori jotzera, ze publikoak ere eskatzen du. Kantu honak jo behar dituzu. Eta orduan, truko berri bat ikasten duzunean talde batena, ekarri behar duzu zure repertoriora. Eta batean geratu da Brookenen kanta batekin. Eta aitortza hori ez izateak, ez aizu importa, esan nahi dut, abesti hori adibidez New Orleanseko brass band batek eski hori da aitortzarik handiena. Hori da aitortzarik handiena, bai. Esan nahi dut, zu imagina ari zarela denbora osoan haiei trukoak hartzen eta pentsatzen, ostras, nola urrengo diskoan sonatu dezaken helikoia horrela, edo nola aguantatzen duten 3 orduz literalmente kale jiran gelditu gabe, nola lortu ezakegu hori, ez? Eta batean denbora osan begira zauden horiek, edo jopuntan dituzun musikalki eta moldeetan talde guzti horiek daude zure kantu bat jotzen, niri ez dut beste aitortzarik behar. Hori ere ez genuen behar, baina batean iritsi zenean izan zen como joder, gauzak ongi eginak edo gutxienez, errespetu hori ja existitzen da, eta musika konpartitzea eta ekosistema horren parte izatea da, inimaginable. Ez duk esan duzu ere egoaren ikuspuntutik edo artista edo ezakite. Bai, ez dut sobera garatu, baina hortik ni joan bai zure artista gogokoenak zure abesti bat jotzea sekulako orea da eta aitortza, baina sozialki hori ez da hainbeste ikusten agian. Ez da zentu hortan, baina labur, hitz bakarrean, ez ez importa, ez da? Ez sobera. Ez sobera. Vale. Beste guztia importantagoa da, ez? Bai, ez esango nuke. Turik ja musika kendu dugu eta guzti, beraz, hitz bakar batean esango dizuet, zer da Broken bat, jari naiz liatzen, brass broken, brass band batean egoteak duen gauzariko berena. Hitz bakar batean, benetan, diot. Elkar ezagut izana. Jazta, ez? Festut uste. Nire zatagia mai, baina. Hitz bakar batean? Festakit ez dugu denborarik ametxe, zer ingo diogu. Beste lagurtuko dugu eta... Nik hau pentsatuta karri dut. Hau jartzen zuen galderetan? Bueno, hitz bakarrarena ez, baina ja denborarik ez dugunez. Ez nahi zen bukarara. Vale, azkarria sotzea eta soinu proba, normalean ez dagoela soinu probarik. Bi gauza horiek? Ja, jode, bai, argita garbi. Amets, bat egiten duzu Jonek esan dakoarekin. Bai. Zer remedio, ja ez dugulako denborarik. Mi esker Tuli, horratzen egoteatik, mi esker zoi bioi honek tortzeatik eta ensaio polita egiteagatik. Eta... baita ere, Zuri eta... Celestinore semalabei baita ere, izenak oraindik ezakizkit, Ezekiel eta... Nora. Ederki. Admin rebel. Admin rebel. Nire ideia guztia beraiena dira. Lapurtuak, Eta zietor dintzen. Mi esker zue guztioi eta... bi aste barru... Enhorabuena por tu programa, Ziriza. Horda induz orduzun. Mi esker. Urrengo arte eta urtuko gara Jonek karritako gomendio politonekin. Bahalhir! هذا طيغ البراد هاد اللي كاس هاد الورد هالحباب هاوي